Ongi etorria Txorien sasoi honean programara. Bueno, Zigor, ongi etorri. Berrei. Gaur gonbidatu berezia daukegula, irri fartxu pozez. Bai, artista bat. Bai, eta gure adiskidea, kolaboratzailea izana, eta egia esan gure bihotzeko tokirik kutxunenan gelditu dena. Hortarako, bueno, gaur prestatuko duen errezetak badu gako bat, eta gako hori da dilistek, hainbat eta hainbat kulturetan izan dutela olako zentzu bat, edo irudi bat, eta da oparotasunarena. Beraz, bueno, gure kutxuna hartzeko oparotasuna,rekin egingo dugu, dilistak eta bieira kranbelarekin, eta favorez, aurkeztu gure gaurko gonbidatua. Bueno, aurkezpenik behar ez duen gure kolaboratzaile zar bat, Garbine Larrea, belar kontutan da, bueno, nik ezautu dan persona adituena, entzutea, bueno, gozamena da, azkenean ikuste dut ze pasioz bizi duen, hori, senda belarren da mundua eta bueno, nik lehenko irratien entzun nuen behin, esan dut, zein da hori, bueno, gero gu kolaboratzaile izan gendun Txorienen, eta, bueno, berri potenteak indator, eta, bueno, gu hemen zabalduko du. Kasu hontan bere pasio eta jakinduri hori liburu baten islatu dula, ez? Sendabelarrek dakitena, baina, bueno, guk gure kasun kozinaz dakigu, zertxoa behintzat, eta, bueno, gaurko errezetaren prozedura saltzea jongo gat. Hasteko, gauza berezi bat prestatuko du, eta da belargatza. Etxe batzutan edo izaten da, honako esaten da sodioa jeisteko edo gatza jeisteko olako belar edo usain belarrekin egiten den kombinaketa bat. Askotan erositen da, baino etxean indaitxeke. Benetan indaitxekela. Eta nola, alde batetik daukegu perrexile, bestetik apio zurtoinetan etortzen dien honako osto hauek, ez bota benetan hau egin dezakezu etxen. Azenarioaren osto batzuk, tipulina, baratxuria eta gatza. Honekin pronto izango nuke belarren gatza. Baina kasu honetan gehituko dioguna da, Garbinek opari gisa ekarri digun itsas milua. Hau da, beira, usaitu. Eta hori da, eta honen inguruko xetasunak berari galdetuko dizkiogu, dakinari. Eta hau kasu honetan da itsas milu azia. Bai? Eta zela ningo du? Bueno, nola egiten den belarren gatza. Kasu honetan inbarrena da deshidratatu. Horretarako erabiliko deu labea 60 gradutan dauke goitik eta behitik, beraz pazientzia behar da. Zenbaterainoko pazientzia hortzen utzi eta noiz behinka behiratu, besterik gabe. Zenbat denbora ordu terdi edo, kontu izan behar dena da baratxuri ezerretza. Ze baratxuri erre batek dena ondatuko liguke. Ordun, xeetu, baratxuria ere bai, eta hilaraka jarriko du honako erreteilu baten, joango zati ikusten. Lehortu, eta gero jarraian izango da ehotzaile baten txikitzea edo ehotzea. Hemen gatzakin bi aukera dituzue, bere horretan utzi, edo honi koilaradakatxo bat ardo zuri gaitu, eta belarrekin batera lehortu labean. Nahi duzuena, gaur hola xeutziko, ikusten badeu denbora edo daula, bueno, agian ingo deu edo beste baten. Jarraitu horretik, jaione, hori gomazioan antzeko zerbait, gomazioai sesamoa botatzen diozu, eta hori baita, galdetzen dute? Gomazioa... Da, gatza sesamoarekin, ez? Baina gomazioak, azaltzeko, eta ez naiz aditua. Baina dakiten punturaino, gomazioa berez, sesamoa zi horrek inbarra dauke lertu. Hortarako ibiltzen da, ontzi berezi bat izena duna suribatxi. Bai? Eta horri inbardea, lertu hori eta bere oli hori atatzen da. Ehotzaile baten txikitzen dezunen sesamoazia propietate guztik ez dia zaleratzen, galdu iten ditu. Honena da, gomazioa etxenitekoan suribatxi bat eskuratzea, eta motraia bezala da, baina tarten ditu olako arrakalak. Eta arrakala hortan, atatzen zaio olio hori, sesamoan dun gantz hori. Eta horre ere, bueno, berdina baita ez. Baina ez da berdina, baina kontua da pixkat kutxixo hartzeko, eta... Hori da, konzeptu berdin da. Konzeptua da, hori sodioa jeistea. Baina onurak esan dakoa, ehotzaian ez, suribatxian indakoa. Suribatxi. Ordun, hemen, dilizak ingo ditu. Dilista norengo ditu? Normal, hemen daukegu olako barazki salda bat, eta hemen dilista. Garrantzitsu da, dilista beti garbitzea. Bada ez bada, ordun garbituko du iragazki baten, eta jarriko ditu egosten. 40 minutu, 45 nahikoak izango die. Eta su ertainen ez lertzeko, ez oratzeko esaten dena. Hau hemen egosten da bitarten barazki batzuk hemen erregosiko ditu. Tipulatxak moztuko ditu Julianan,
gero nabaritzeko, eta kasu honetan bai azenarioa eta bai kuiatxoa edo kalabazina moztuko du zati txikitan, brunoiz izena, burruñoa eran, holako dado txiki-txikitan. Behin hauek erregosi ditunen, hemen dauzkegu bieirak, zeren eta dilistekin txoixoak oso ongi ezkontzeo, baina bieirak... Bai, txaskikin. Bueno, a ver, hor badaude txirlak, nola da, potxak txirlekin, eta ez, jendeak esango, nola jango dute dilista, barrunak eta holakoan itxaskikin, eta oso goxua dira. Benetan, kombinazioa oso ona da, bai beroan, eta probatu egunen baten sobratu zezkizuen dilista batzuk entsaladan bieirakin. Eta bira nola, plantxan inda... Bai, kasu honetan hemen ningo ditu markatu edo gehitu, hori bai, gomendagarria da, honi ere uren errepaso txiki bat ematea, beti gelditzen zaiolako itxasoko are txikin bat, eta batipat kontxan erosten bat dituzue. Behin bi hauekin da dauzkegunen, hasiko ditu honako ontzi baten eta gehituko diogu gure belarren gatza. Hau daukegunen erreteiun jarriko du oinarri gisa eta gainen ingo diogu zarakarra edo kostra, esaten dena. Kramel bat denez, karamela ohikoena gozoan edo ikustea da, ez? Sagarrakin eta bar guk gazira ekarriko du, gazirin esparrura, eta hortarok erabiliko du. Irin bat nahi duzuena guk kasu honetan harto beltzirin aukeratu du. Erruz daukegulako gure despensan, besterik gabe. Honi, kurruskari hori gehitzeko, arbendolak, hauek ingo ditu birrindu, gehituko dizkiogu. Parmesanoa emateko olako bizitasun bat. Eta gero gurinakin joango gadena ondartzako area bezala ez, pikortzen edo. Eta gero nahi badiozue gehitu, gatza pixkat, gutxi zen eta badaukegu eta parmesanoak ere izaten du, eta piper beltza. Erdizkartu duzuela, ez joan, gelditu gurekin eta ikusi nola iten den. Beraz? Ze ematen duena baina asko zarraxagoa da errezeta hau. Ez daulanik. Bai, osagaiak horrela ikusten dira askot, baina gero berez ez dauka ezer. Ezer. Benetan ikusiko zu erresa dela. Osagaia jartzeko garaien pentsatut. Honek emango digu 45 minutu betetzeko, lana gaur ez dauan beste gutxi da. Izketan nahi beharko gara edo... Garbineri utziko diogu nahi beste tarte. Bai, Garbine beti dauka zer kontatu eta karriko digu seguro, bere liburuaren inguruko gai interesgarriak eta zuek, etxean izateko nik uste du gai, liburu politiala berak hemen askotan esaten zuena. Ze gaur egun, belardendetan erosten ditun zenbat eta zenbat belarrakin egindako, sendabelarrakin egindako prestaketa etxean egitea ez da horren zaila, eta seguro liburuan olako kontuk eta ekarko izkiula. Are gehiago gure ingurun dauden belarrak ezagutzen. Bai, hori da. Eta ez esatea danei belarra. Belarra ez da moda. Berdea. Berdea, uixe. Aziko, hemen krumlea esan dugu, krumlea hemen txorienen izan dugu, eta ez dakizun entzago krumlea azkenean guk hemen nik izan duan etxean izaten da askotan. Fruta baten konpota antzeko bat, zagarrakin, ero udarekin olako zerbait, eta gainean zerbait kurruskaria jartzea. Eta horretako egiten da, ore bat, esan duan jai honek, irin bat, gurin bat, eta azukrea. Hori eskuekin landu, eta olako are sakar bat moduan egiten da, hori jartzen duzu, nahi duzunan gainean, azpikoa lehenengo hori konpota hori ero pixkat eginda, eta gero labean sartzen duzu. Eta gaineko geruza hau geratzen da holan txigortuta eta oso goxua. Eta aukera, gaur egon, jendiak buruai ematen dio eta kasian gozoan eta dena hainbat modutan prestatzeko aukera dago. Eta kurruskaria. Zenba gustatzen zaizkigu nolako gauzak, geruza kurruskari horrekin. Are gehiago, nik esango nizuke hor atzen badaola jendea pentsatzen duna gauzek kurruskari itea eta mantentzea kurruskari gehiago saltzeko. Seguro. Eta bilatzen dala hori. Honako patata, zorroko patata hauek ez, eta batipat iragarkitan. Imaginatu zuk, olako patata bat hartu jana, hor txiklea modan biguna gehatzen dianen. Gaina, bitxia da, esaten zuen askotan, 2 egun paketea zabalik eta oraindik kurruskari. Etxean ite olako patata. Irauten do patata zorrorik 2 egun? Ez, baina inoiz nik entzun do jentiari nahi gabe, beto,
kotxian baten bat erortzen zaizula, kotxian oso tipikoa dela patata jaten jutea. Bide luzetan... Pentsature, bueno, albokoa, izatekotan, eta albokoak... Albokoa, a ber, hemen kajakambio zan onduan, paketia irikita ondioitako bat, eta txak, eta ero volantia danako ipetxu lan, Eta pentsature, hori ezin da egin. Albokoak, kopiloto di joanak zuri hauan sartu. Nahi gabe erortzen zaiolako patata emat, eta betian behian geratzen da. Zupi egunetara hemen, hartzen duzu hemen kanbioan ondoan, garbi daukazula, noski, kotxea. Probatzen duzu patata hori, eta bai, kurruskari hauten di, Osa, ez paketetik atera berri bezala, baina oraindik kurruskari hauten die. Eta irudi hori, anuntzioetan da iragarkitan askotan entzuten da, ez? Zata hori, crunch. Nik uste hortaz gain... Burua zerbait hor hasi bada psikologiko puntu bat. Eta izozkitan txokolate krokanti hori. Eta esatezu. Zer da hau? Lizuna, zer da hau? Lizuna ez, zoragarria. Baina gauzaskokin, eta kroketa bat, kroketa bat egin berria bebai, azkenean, kruskari puntu hori badauka, gaineko oskol hori, eta hor bilatzen duguna, textura ezberdinak, koska iteko garaian, beste barrukoa xamurra gaina badakigu, dakigu gainekoa, egongo dala kurruskari, honena, lehenunean egin dune biribilki hori atearekin. Magreta. Zuk ere egin zen. Baina gero magreta. Magreta bada gauza bat, magreta normalean, saltzen dute, konfitatuta, labea, latan, zuk sartzen duzu labean, bisi, eta zu badakizu, ataratzen dizutenean magreta hori, ondo, oskol hori gorrituta ona, labana sartuko dizu, eta crunch ingo du, baina gero azpian da konfitatuta dago. Bigun, orduan, bi testura sartuko dituzu hor hagoan, ardo da, crunch, eta ero atzetik, gurina, mantekila hori utz biguna da. Lizuna ez dakit, erra. Bueno, bazkalduta gaude, meriendatzeko pronto, afari ere horra aurren izango du, baina esaten naizean nakin hemen gozea pizten nahi da, baina zerbait bada, eta horako gauzak, jendeak seguru ikerketak ingo ditula, eta marka ezberdinek eta ingo dituztela, hori nola saldu, eta hori... Ingenieritza psikologikoa edo deitzen zaio horri, azken finean marketingan zutabetako bat izango da. Hombre, hor badao txokolatea marka bate, hartu, eta bereien txokolatea gomendatzen dutela, ez dakit ze musikarekin jan behar dela. Eta horrekin ja bilakatzen dela, esperientzia olako... Religiosoa. Jainkoar bat, olako zerbait, ez? Eta ez da, horrekin lortzen duzuna da behintzat, prentzak ero zutaz hitz egitea. Eta ja, jenteak nahi eta nahi ez probatingo du. Hartu eta, honek esate dute, hau Ramones entzuten jan behar dara txokolatea. Let's go! Eta horrekin, askoz gozoago eta ja, gure sudur zapaia beteko zaizkiu txokolatearen gozotasunat ez dakizeta, gero Ramonesen musika diabruaren pikantearekin ez da izan. Txaka, badana gara, probatzera hori eta Ramonesen CD bat entzutea. Baina, marketinga, saldu indut, Nik uste ez dela, ez dakite, izango da, txokolate bakoitzak bere musika dula. Nik hola ulertuko nuke. Bai, bakoitzakin bat entzan jan behar da. Bai. Txokolatea jan, musikakin o musika gabe. Zuk txokolatea jateko musika behar duzu jaione? Biozkatan jaten den musikai badau? Ez dakit. Zakit, Ez dakit. Bueno, bagoaz hemen pixkanaka barkatu, honako usain belarrak eta esandakoa ez bota, gorde edo asko dituzuenen bildu eta hau indezakezue. Hor, hilaraka jartzen ari eta kasu hontan, baratxuri zuritu, xerratu fin eta ondoan jarriko dizkiogu. Itsasmihilua kasu hontan, garbinek ekarri diguna jadanik lehortuta da, orduan azkeneko momentun gehitu besterik ez daukegu. Hor, kurruskariak inda esan da, eta legunean aipatzen genduna, zineman, mesedez, zineman juten bazarete zerbait kurruskari jatera patata, honek, txerri horredila salakero... Korteza. Boi, kruz handia atatzen dutela. Hori atara salata da donean pelikulan, bestela esan, bale? Baina, alatare hemendik zuzentze aldera, guk esan genuen, eta bai, orga momentu baten bueltatu zen, ez? Zineman jateko aukera, baino berriz ere... Bai, kendu inzuten, bai. Niken, baina... Bai.
Ezin da, eta listo. Hori inbardunak etxenin. Bai, zinemara joan gabe jarraituko. Zinemara jun, baino ez jan. Nietzako zinema da palomitak. Nahi eta nahi ez horre identifikatuta daukat horrekin. Eta eskatzen dit. Bestelan hori bakarra ikusten egotea, takit. Ez? Probatu, zigor, kentzea besterik ez da. Terapiain. Hoi da. Bueno, labea zenbatetan esan duzu Jaione? 60 gradu goitik eta behitik, haizegailuarekin, ez dakit lehen esan deten. Haizearekin bai, lehortzeko lehenago, ez? Hori da. Beraz, hau, barrura. Eta esan dakoa, noizbeika behiratu batipat hori. Baratxuri ez erretzeko zeren eta dena ondatu dizaguke. Oso, ondo. Hemen dilista pixana gaia bor-bor. Eta ero barazkiak, zien, txiki-txiki inda, nori botateko. Zartagin, hasiko geha iten kasu hontan. Eta hori zer doaz, gero dilistakin batera, ero ez? Bai, dena mazingo deu ontzisakon baten eta jarriko du ohe gisa. Eta gainetik di joana da zarakarra. Eta gure belarren gatzakin ingo deu dena gozatu. Kasu hontan dilistak, bai? Eta gaina, aukera daukezue, poto baten gorde, eta, horrekin, bai, entxaladak, edozin barazki, edozin errezeta, gozatzeko. Bai. Eta, hau alduzue baita, olako gatzantzeko bat, saltzen dituzte, honek espezia, honek belar lehorrekin, ez? Osa, nahi izan eskero egitea baita, askarra aldera. Saltzen dira, horrati baz, bai. Nahi dut esan belarrako, proventzalerako belarrak, ero. Hartu, eta horiekin gatza zukeitea, ez? Proventzalegerako gatzak gaur egun egiesan Euskal Herrin ekoizten den gatz markak edo Euskal gatzak, kaleratu edo merkaturatu du, baino betidanik beste batzuk ezagutu izan diek, eta esan bezala sodio hori murrizteko. Aukeran, sodio gutxi daugena. Esperientzia gastronomiko bat izan nahi duzuela eta gatz hori gainetik bota nahi diozuela Proventzaerakoakin, aukera hortxe duzue. Baina, hau beste gauze bada, ez dauke zer ikusirik. Eotuta di joalako kasu honetan. Txiki-txiki inda. Eta etxeko belarrak. Kurruskarista geratuko orduan. Ez. Irugiarra bezala. Irugiarrak zer dauke? Ja, papitxo, nire gauza bat, ez, hori omen dago ikerketa, lehengo kurruskari kontu horrekin junda, irugiarra, egin zutela jenteari eskaini, eta nahi hau zutela, irugiarra, hori, gehatzen dana, klok, ondo kurruskariak eratzen dana, ez? Hori, oikoa dalako hamburguesa, olako sanguiz bat, eta irugiarra hor hartu, eta sartaian ondo indako ipe guztia da kentzen zaionea, ero bestela labean behin aldala, eta hori kurruskari gatzen da. Ni horren, enaiz egin zaldea, ni nahi hau pixkat gutxixio egin da eta xamurra gotea. Hain kurruskari urdaiazpikoa bezala, urdaiazpikoa aukeran batzuk arrautzak urdaiazpiko frigituak egin. Nik da gauzat urdaiazpikoa frigitu eta kurruskari gaziegi iruditzen zait, oso fuertea iruditzen zait. Urdaiazpikoa ni aukeran emaiga zuen aldamenian nolan gordinik, eta gogikik jangot, eta arrautza gero jangot aparte. Nafarron bada berrezeta bat oso osoikoa dena, eta da magrak tomatekin. Bai. Baina, kasi ez da zu iritzen, fuertea. Ni naparra naiz. Gogikin, hori. Txof. Eta arrautza bat aldamenian, hobeto. Berez, hola da, irukotea. Osa, da, hori da, azkenean da, urdaiazpikoa frigitzea, gero tomate saltza, eta ero bertan arrautza ikia, ero nahi izan eskera aparte. Ez jarri triste Jaione. Kinatzea kinoa izaititen. 31, musen jolasten duzuen antzako 31. Ez, gaur 30 da Jaione, 30, azaroa badoa, abendua hemen daukago, eta biharra abendu hasiko da, eta, oporrak esaten zinula Jaione, pixkanaka. Desiatzen nauzio. Ezin negar. Hemen daude oporrak eta. Iritsita baleude, Oparikin hasi, olentzeroi eskatu izketa jaumeke oparik? Bai. Hori azkenian zer, esatu, pilakin eta estiela gongo oparik eta umentzako eta hori egia alda? Zaltzuten, Bai? Bai, opari elektronikoak eta urtean kontu zibitzeko. Bueltatu behar garela egurrezko oparitara berrio. Zen ere esan hori? Hori esaten ari dira hortik. Zeinek izan du atrebentzi hori?
Olentzero gantza ja remesa bat hartu dela ba, espa handia, baina aurten gabezia hongo dela jostailu elektronikoetan dolakoetan. Bai, eta danak holan da hiltza esaten. Eta hemen atzean, seme-alabakin, bueno, batzuk seme-alabai gailu elektroniko espada olako ordenagailu bat ero, Jonan? Olako bat. Bai, esan zuten. Batzuk postuko die, baina, bueno. Bai, baina, bitu, mesedez, hau ezin inoiz, opari bat, hori gure etxean, eiken da, olako musika atatzen duten soinu egitako, bestakizu kotxe horiek eta hartu eta denpora guztian musika gainaniko desatze gina izaten, eta guk semia jolakoa oparitzen dietenean beti izaten dio, aita honekin bainera erajun alda jolastera, bai, sartu bainera, lasai sartu bainera. Ya está, pake santua, ai, apurtu inda, pena. Aita beste bat. Ez, eskatu oparitu dizunai. Baina badaude batzuk oso desatxe gina dela, eta, ostra, musika potentea, hor, gaina da, abesti, holan, gure olako kotxe matero oparitu dute, eta martxan dauden denpora guztien olako musika diskotekero bat opera, eta horiek, baineran ondo funtzionatzen dute. Probatu. Jaione. Zaude, hor negarra ezin entzi, Eta gaina, harrapatzen dit sorpresaz, esaten nahi izan gauzek, bai, egurrezko edo olako digitaleko gauzek, eta ja alde batera utzi beharko diela, eta bestetik, hori, utzi beharko diela ez dakit, baina hori entzun da, albiste hori niko indela, jau indela, bi astetik ero entzun nuen, aurten, hori, eta, zenba gauza, ardoakin gertatzen dana. Ez da hola botilla, kristalesko botillarik ardoa, hainbat upategi arazoak eukiten nahi die, ez daukatelako kristalesko botillaik daukaten ardoa ontziratzeko. Eta kupeletan mantentzen nahi diela. Nik hori bere gunean pentsatu nuen. Eta zeratik ez plastikoan. Nahi dut esan, ez dakit, nire esjarekin esne pototan ardoa. Ze gaur egun saltzen ari dira ardo honak kortxoa beharrean erabiliz nola da, eta poia arroskakoa. Eta ondo da, ez diozunean ja ardoari ezer eman nahi, Osa, ja ardoa onduta daukazu eta ez diozu kortxoaren ikutua eman nahi. Ez, eta gaina gehiago esango izut, ardoaren kasu nolako beste irekitzeko sistema hori egia esan askotan gaitzetsi izan da kalitatea edo gutxigo izango balu bezala. Eta ez da hola, ardo bikain askoak badaude, hori, beste irekitzeko tapo irroskako. Eta ez duzu behar beti kortxoa irekitzeko, hau da, honek zer ekartzen digu pentsagatzera, uste dugula, dena dakigula, baina ez dakigula ez. Hori esaten zuen, honek, Sokratesek, Bai, dakidan bakarra da ez dakidala ezer. Bai, baina horbe betu badago, guk Jaione gaztetan uste du dena dakigula. Nerabe, ez dakizu horretzen da momentua, nerabetan gaztoetan, zuk uste zu dena dakizula. Eta gero, adinean gorantza zoazen einean, konturatzen zara, ia ez dakigula ezer. Ez doi bakarri. Eta azkenean, eta azkenean da, ez dala gaztetan, uste duguna baino gutxio dakigula, baina heldutan, uste duguna baino gehiago dakigula. Zer da, okora pila ba. Ez, hola da. Egia da, eske gero eta, ni kartatzen izan, gero eta sarrago, gero eta gutxeo dakidaren sentsazioa daukat. Eta, egia da, hori egia da, baina beste alde batetik, uste duguna baino gehiago dakigula. Adimatetik aurre, eta gaztetan, bestekoa, kontrakoa. Nik uste nerabezaroan daola edo sentitzen dela ausardi bat mundura begira, esatezula, nik mundu eiateko presna, eta gero, urte batzu pasandoren esatezu, ze tonto lapikoa nintzen gaztetan. Bai. Ez? Eta hori adibidez... Eta jutezak konturatzen gauzetaz, eta esatezu, bai. Eta guraso zauden, gurasozean momentutik gainera, beldurrek da, sortu iteie, eta ordunetak gehiago konturatzeza edo, hor adibidez, gogoratzen, 16 urtekin edo, herrin bukaeran bizi ginen, eta herrin parrandain, eta 16 urtekin, etxera, goizeko ez dakiz ordutan, eharki, 10 urte berandugo toki berdinetik pasata, nola pasatzen nintzen hemenik? Beldurrez, eta hortze, eta ilun, eta korri. Zakintasuna, emate. Lehen horrek emate izu, Ausardia. Ausardia, bai.
hemen, barazkik erregosten, eta hor dilistak. Bueno, Brunoaz pixkat izketan emozionatu nahi, eta Brunoaz nahiko torpe atera zait, eh? Handi aldera. Txikiagoa hobe. Bueno, hor dilistak oina ipatuta, zeinek, zu jarri duzu, Jaione hemen zu komentatu duzun, dilistetan, oin, bagizu jente eskontzen danean, ez, diru ematen da, ez? Bueno, hori ez dakit aspaldien izkun eskontzatea jarritzen da ematen, ez? Gero eta eskontza gutxio da, baina gonbidatuek ematen dute, ez? Eman baino gehiago esaten da, adibidez, esateko modu bada, bakoitzak bere platera ordaintzen du. Hori da, bai. Ez da negozioa itxeko. Hori da. Eta, bueno, horre, emekarri ditugu, modu ezberdinak, diru hori eskonberri emateko, eta beraiek era berean entreten ditzeko, etxean telebistarik espaldin badukate. Nik uste hori dela pentsatzeko modu bat lagun urkoa nola esan daiteke puteatu? Bai, niri iten diate, bitu, Jaione, hau dilistena nondik atera duzula? Hori zuk atera duzula? Mirarik esan dizuk atera duzula. Bueno, pentsa zazuen, hartu 2 kiloko pote bat, dilistana, 2 kilo dilistetan, 100 batzuk sartuko dira, ez? Jopela, sartuko teie ba. Horko 20 dilistetan, zure kontu korronteko 20 digitoa jarri, gehipineko 2ak. Eta 2 ikustira. Ibanekoan, hori da, Ibaneko 2ak. Eta gero hartu, eta karo, hori iskutatu dilista guztien artean. Orduan, eskonberriak aurkitu behar dituzte, eta 2 zenbaki horiek, eta ero pista batzuk eman behar dizkiezu, eta 2 zenbaki horiek ordenean jartzeko. Eta ero hortik €150 ataratzeko. Kombinazio posibleak 20.000 dielako. Hori iten diaten niri, Jaione. Jata dilista tarten, itxoko nituzke. Bestatzuk ez zuten diez hartu, eta inalda barrean makarroiekin, ez? Makarroiek hartu, eta €50 batzuk eroan hartu, eta luzenga sartu, eta holan jolasteko, ez? Pixka parregarriteko, ero globotan iskutatuta dirua, eta holan notatxoko esartu aldie, eta eskonberriken bar dituztena zulatu, eta ero bakoitzetik diru atera, ero itxulapiko bat eman, eta itxulapiko hori apurtzeko modu bakarra. Eta da soinu atatzen duten olako mailu bat. Emantza €250 sobre batia, mundu guztia egiten duen modua, mesedez. Baina modu errexak, hor bat ikusit gaina, baten batek edo karretila bete itxasoko onbar hartu, xentimok bertan bildu, Euskalo zenba xentimo, €150 xentimotan imaginatu zenba dien, eta venga, nasi eta bilatu itzazue. Hori lagun batek. Bueno, pixkat, ingenieroti baldin baduzu, edo gurdibidez iputzulos badare horringo zenukete, adibidez, irastontzi edo iragazi baten jarri, mangerazo bat bota, eta, bueno, area badi joa eta zentimoko orgelditzeie. Osa, antzinako urre bilatzaile moduan, ikusi barzean, itxurripean. Gero, eta zentimo bat! Zentimoa kontatu, baina zentimoa kontatu ez, joatezate banketxera eta eskatzen dituzu sentimoko paketek. Eta sentimoko paketek hainbeste euro die. Dinbidan bete. Listo? Bueno. Garbine, hor daukau, laizter, uste, ikusi dala hortik, belarre batzuk igual jasotzen, ero? O belar tarten, hemen begia da berakin, programazio baino lehena, berakin egoten itzen da, bitxu, zigorra, hau bakusetakoa nona, da ontako, eta hau, eta hau enziklopedia bat, belarren enziklopedia bat, eta benetan txundigarria. Enziklopediaren lehenengo alea aterata daukeia da, eta hori hemen txorienan aurkeztera dator gaur. Beraz, utzi guztue, dilistak agortzen hasita dago, ure, beste minutu batzu falta zizkio, beharko balu ura gehiago erantziko diogu. Gure barazkik potxatzea besterik ez due behar. Eta, bueno, garbineia behin daukegunen, hori da, labekoari behar duen denbora eman, atera, ozten uztiko diogu, eta, bueno, nik uste, garbine hemen daukegunen jarraieko prozeduraken jarraituko dugu, bai? Oso, ondo. Promesak promes, hemen bueltan gara gure adizkirarekin, gomidatuarekin, Garbine Larrea. Eta zein ona, Garbine Larrea etortzen den bakoitzean, ez dela esku txik etortzen, esku betekin etortzea, eta kasuntan ekarri diguna da hemen. Itxas milua, freskoan, bueno, lehenagotik ere lehorrean ere bai, baina bueno, zelako sorta
Hau nola erabili alda, Garbina? Bueno, honekin gauza asko egin izan dira. Hau ozpinetan beratu izan da, ozpina aromatizatzeko, ozpin aromatizatuak badaude modan, eta honek baditu hainbat elementu berak ere azidoak. Apio, limoi, perrexila arteko nasketa bada, zaporea, usaina ere bai, berezia du. Bai. Ez da beste miluan hainantzekoa. Eta gero oliotan beratuta jan izan da. Hortaz gain, arrainekin, saldatan, baina oso gutxi bota behar da, nire ustez. Bestela apioan moduan dena berak hartzen du. Ikuste duzu, dana aki, baina gaur, Garbine, gaur zure liburu eta zitzeira etorreza. Bai. Sendabelarrek dakitena. Garbine, ze sentitu zen dut, lehen gualdiz eskuan izan zen unean. Bueno, urduritasun pixka bat. Bai, bueno, oso lan ezberdina da bakarrik lanean, ordenagailu aurrean, abuztuan, antxa izia lanean, eta gero bapatean ikustea inprimategian kaixak beteta, salto handi xamarra egiten da. Bai, pozik egindako lanakin. Egia esan talde lana izan da, ez ni bakarrik, hor argazkilariak, Dani Blankok, maketatzaile eta zala egin duen Maitane Gartziandiak, argiako lan talde guztiak, lagundu dit. Orduan, hori da. Hilabetietan, egia esan momentu batean apustu bat ere izan da, urtea amaitzerako egin daukitzea, eta, emaitzakin pozik. Jaiona, errezeta salduko du, gero galdera pila dauzkagu, eta ber. Lehenengo eta Garbineri deitu nion, zetorrela jakin nuenen da, Garbine, dilistak bi irekin zen moz. Santzin, fenomeno, zink, aberaz. Bai hori da. Mineraletan oso aberatsa da sendabelar hau. Orduan, egia da, sukaldaritzan propio aukeratu dugu, sendabelar moduan balio duelako, baina niretzat erabilera erresagoa da sukaldean. Eta jakinei balio terapeutikoiek berdin ari gala baliatzen, sukaldean erabiltzian. Orduan, kasu honetan, iotuta eta beste hainbat espezia sendabelarrekin nahaztuta, usainaz gain emango dio zaporia, eta niretzako da personalidadea handikoa. Orduan, norbean gustuen arabera, tamaina hartu bertzaio. Egia da, arrainakin adibidez, arrain txuriekin da erabili izan dela, saltxak egiterakoan. Eskandinaviako sukaldaritzan oso presente dago baita ere, bai. Eta, zorionez, Euskal Herriko kostaldean oso ugaria da. Berez, uda da bere sasoi onena, baina begira, orain ondo dago baita ere. Jasotzeko bada. Bueno. Liburua, sendabelarrek dakitena. Sendabelarrek badakite eta guk ez dakigo? Guk bai. Baina guk daukagu ustea guk asko dakigula eta sendabelarrek oso gutxi edo behintzat vegetalak ez diala jakintza bat izateko gai. Eta handik pixka bat provokatzea aldera, izenburu jarri diot. Ez sendabelarre bakarrik, baizik orokorrean vegetalek, landarek daukatelako niretzako zenbata gehiago irakurri, zenbata gehiago ikerdu horren inguruan, orduan da harrigarriagoa da mundu vegetalak ze gaitasun ditun, ez? Eta hemen eskala evolutiboan badirudi gure azpitik animalia daudela, ondoren landariak eta horren ondoren badaudela harriak, ez? Eta, niretzat hori errebisatu inbarko genuke. Azken urteetan ze gaitasun dituzten eta batez ere gureak ez dian gaitasunak dituztenean, guri kosta egiten zaigu landareari beste erabatea begiratzea. Orduan, ipini diot baita sendabelarrengan fokua ipintzeagatik eta ezain beste gure jakintzan. Hortara bueltatu barko ginetan, ez? Piskat. Lehen garai batean, sendabelarrak eta etxe guztietan erabiltzen ziren. Gogoa duenak. Hau da, norbaite gogoa badu eta interesatze bazaio, izan dezala baliabide bat. Eta niretzat divulgazio lana jende asko egiten du, eta, ez da liburu hau bakarra, sendabelarren liburu asko daude. Orduan zerbait ekarpen berria egiterakoan saiatu naiz azken urteetan hemen ere, egindako lan hori hor jasotzen. Txorienen egindako hainbat formula daude hor. Jendeak ikusi eta eskatzen zuena ez hau noiz jarriko ezu idatziz, hor dago. Eta niretzat gogoa duenak eta ikastaroetan ere ikusten da egarri bat jendeak badauka horren nahi bat, orduan nik uste gogoa duena entzat liburu aproposa dela. Esan duzu, zu bakarrik ez duzu lehin. Hemen... Nik testua egiterakoan, bere argiak proposamena egin zidanean, lantaldean aritzea zen proposamena. Orduan, zuzenketa adibidez, nire naturopatiako irakasleak egin du, Sonia Lozanok, niretzat toksikologia, albo ondorioak, hori dena ondo zehaztu nahi nun, dosiak, zuzenketa lan bat egin du berak. Gero, deskribaben botanikoak, euskeraz zenbat izen dituzten sendabelarrek, tokian tokikoak, horren bilketa lan egiten Jako Berrekondok lagundu dit. Orduan,
Nik eskertzen diot, berak aholkuak ere eman dizkidalako, berak egin duen ibilbidetik eta oso baliagarri izan zait. Eta gero, testu soila ez da, Sendabelarren liburu bat. Landarea ezagutzea oso garrantzitsua da. Orduan, hemen argazkia ez da ilustraziorako soilik, da funtzio bat izan behar du. Argazki horrek lagundu behar du landarea ezagutzen. Landarean zati ezberdinak, orduan argazkilariak Dani Blancok lan handia egin du hor. Eta azalan inguruan, maketazioa, liburua erakargarri, hainbeste horri alde idazten deanean, ezin du astuna izan, ez? Eta hor, ez da nik inolare ezagutzen deten ere mua, baina behar bezala maketatu, liburua erakargarria egitea, lan bat izan da. Hemen belarrak eta horre, agertzen dian sendabelarrak eta zer da, gure inguruan aurkitu alditugunak, ez? Nik nahi eta egin dut hautapen bat, arruntak dianak batzuk oso arruntak, oso hankapean hemen zelaian bertan dauzkagunak. Beste batzuk aldamenean, intxus adibidez, gero, kultibatu ditzakegun asko daudez, erromeroa, mendabeltza, salbia, ezkaia, oso arruntak dianak, basatiak ere ipini ditu, zubaitz bat ere ipini dut, izeia. Orduan, erakutsi nahi dut denean dagola baliabideak aurkitzea, eta ez dagola zertan zentratu basatietan bakarrik edo kultibatuetan bakarrik. Ez ditut ipini babestuta daudenak edo gutxi aurkitzen zailagoak, o erabilera oso bereziak, saiatu naiz hori ez ipintzen, da gero sustraiekin lan egiten dugunean batzuk ipini ditu. Sustraia ateratzea landarea galtzeko arriskuan jartzea da. Orduan, hori ere ondo pentsatu behar da, hautatzerakoan, ez? Hoxe. Osa, materiala bada beste bi hiru liburu atatzeko, ez? Badao jendea faltan bota du nahi zu, eta zergatik ez dezu hau ipini, eta pentsazazu atxina izela zerrenda bat egiten, hor kanpoan zer utzi dugun. Hautapena egitea ez da erretxa izan. Alatare, 45, Sendabelar 45 die. Eta bakoitzak ez daukala erabilpen bakarra, ez? Batzuk erabilpen nagusi bat daukate funtsezkoa ezagunena, baina beste batzuk, adiz, kamamilan adibidea beti ipini dut, kamamila denok ezagutzen dugu, eta kamamila ura, tripako mina degunean, ez? Baina kamamila oliotan beratu adibidez, eta gogoratzen hemen krema nola egin honi derratatzailea, hori segulako olioa da zalerako. Eta, hori modu seguru batean nola egin, edo xaboi bat nola egin, ipini ditut landareari erabilgarritasun bat emateko baliabideak, bai. Segundu txiki bat, men txingurri bezala banoa aurrera. Belarren gatza, inda dao, ze iruditzen Garbine. Oso politia. Ze kolore, bai. Eta xe, honek edozin platera altxatzeko eta gozatzeko balio dezake. Gure barazkik erregosi daude, oso ongi zerrituta daude, kasu hontan bieirak ere plantxatik pasatu ditu, eta momentu hontan ingo ditu zatitu, bertara gehitu, eta dilistak ere ura iragazita dute, eta hauek ontzi baten dena nahasi eta errete iun jarriko txu. Jarraian ingo deuna da, onako zarakarra edo kostraon osagai guztik nahasi, pikortu eta gainen jarri, eta laberatu ingo deu, beste 10 minutu zedola, daukegu 200 gradutan gratinatzaileekin jarrita, eta hor izango da gorritxu arte. Gorritxe bat, ez? Azkenean beste dana kosinatuta doa eta beroan, ez? Bai, hori da. Eta, nik galdera txiki bat baino gehiago izango litzateke hemen olako ohartu naizen olako datu interesgarri bat, eta egia esan mirestetena da. Emakumeentzako ere zuzendutako sendabelarran hauen zentzu hori jarri dezuna, ez? Nola esaten dezun, beti indienak ikerketak eta ere gizonak kontutan hartutan izan diela, baino nola emakumezkoa ere ziklikoa den hortan kontutan hartu beharrekoa dela, eta belarrak ere dosin arabera edo jarri. Eta zukin dezula hor, olako gehigarri bat edo apartadu bat. Hor kontuz atal bat edo, ez da? Denek daukate kontuz atala. Hori, bateratze saioak egin eritu nian ze irizpide ezarri, izan zen konturatu gabe sortu zen irizpide bat, ez? Ez nik bereziki atal bat egin nahi nulako, baizik ikusten nulako divulgazio lanean askotan akatsa dagola. Sendabelarrek albondoriorik edo toxizitaterik ez balu bezala planteatzen dela. Hori ez da horrela, eta gainera gaur egun ikusita zenbat pertsonak botika bat behar duten edo gehigarriak hartzen dituzten, igual ez digu balio gure Aitona Amonen garaiko formulazio batek. Ez da bateragarria. Eta gero ikusten da, Jaionez zuk diozuna, asko eta askotan emakumearen gain eragin hormonal baduten sendabelarrak daudela, eta hori ez dator inun informazio. Eta
Niretzat garrantzitsua da ez bakarrik antisorgailuak hartzen badira, baizik jakitea hainbat sendabelar zuzenean aborto eragileak diala. Tolako gauzak edo hazkunde garaian dagoen haur batek ezin dula hartu sendabelar bat. Agian erabilera puntual bat bai, baina modu jarrai batian ez. Eta, bueno, liburuaren parte handi bat horri asko iruditzen zait horrek ere eraman ditula, baina sendabelarrai dan bezala begiratu nahi badiogu, aintzakotzat hartu behar bada bere gaitasunekin, beste alde hau ere ipini beharra zaten. Bai. Bueno, ja, aurkitu daiteke. Edo zein liburun dendatan dago. Bai, sarean argiaren bidez ere eros daiteke, eta gero hainbat landaren mintegitan ere badago salgai. Azokan egon gozara, gara? Hori galdetu behar nizun. Eguna ez dakigu ziur, baliteke zazpi izatea, baliteke zazpia izatea, asteartea, baina oraindik ez dakigu ziur, eta litekena da egun bat baino gehiagotan joatea, baita. Bueno, orduan badakizu, edo zein duda ero nahi izan ezkero, ero sinatuta nahi izan ezkero, duan angora aurtean ematen du azoka badaukagula eta aurrez aurre ikusteko aukera izango dugula, gerturatu eta erosi liburua. Denentzako, honek azkenean, ez da perfil, sola... Ez, ni badakit askoko oparitu ingo dutela, badala oparitzeko liburu bat, baina badago jendea jakimin handia duna, honen aurretik egon dian sendabelren liburuak ere oso ondo saldu izan dira. Gai hau beti izan da estimatua. Herri honek beti izan du goze bat, edo nahi bat gai hau lantzekoa, eskura eukitzekoa, ikastaroetan ere ikusi izan da, zenbat jendek eskatzen duen ikastaroak ematea herrietan, hemen Txorienen kolaboratu ondoren hori ikusi genuen. Orduan, liburua karrera ona izateak poz hartzen dugu horrelako lan ondoren. Ondo. Zelan da hori, Jaione? Urre berdea gainen dago. Ikusi ez, zer nolako kolorea. Hau, ontzi baten sartu, tapakin itxi eta gorde. Irauten duna ongi iraungo dizu. Eta balio dugu gatzan gatzara erabiltzen du denerako. Nei ez galdetu, berak uste... Bueno, bai, noski. Gauza da zaporeakea saturatze ote zaitun. Igual, nik ulertzen dut, legatza edo ilasko petxugak ite dituzunean, edo igual bere zapore oso trinkoa ez baldin badu, ondo jun daiteke. Baina ez dakit zerbait oso koipetsua, oso zapore intensokoa bada, igual borrokain dezake. Hori sukaldarian nola da? Kreatibidadea esate zai orain, ez? Baina neurria, dena bezala. Sendabelarretan bezala, neurria. Goza da, hau apioaren moduan oso intensoa dela. Honek beak gatzak baditu. Hau kostan, gatza asko xurgatzen du landaria da. Orduan, gatzarekin hasteakoan horrek oso zapore gazia hartzen du ere. Baita, orduan gatzan murriztea hobe. Neurririk badau, kasu honetan nolako bat batzuk ohiturak daude, batzuk esate dute parte bat edo bi parte gatza, eta beste guztia jarri daitekela itsasmilua lehortua. Eta belarrak jartze baituzu ezberdinak, ikusi asuna erabiltzen baldin bada adibidez, asunak ez dibalako zaporerik ematen. Usainik ere bat ere ez. Albahaca albaka ipintzen baldin bada oso ezberdina da. Albaka honekin ez da ondo konponduko. Bueno, dena probatzea. Dena probatzea. Eta etxean, hori, froak, eta hortarako, horre, argian izituden elkarrizketa baten, esatezen duen, gorputza elikatu inbarra da, eta elikadurak pixka radikalagoak izan bat. Nire ustez bai. Nik azken urteetan obserbatu etena da sendabelarrarekiko badagola lilura bat, eta lilurak askotan esan nahi du sendabelarra ez ikustea dan bezala. Hau da, batetik sendabelarra aldarean ipintzea, eta fede guztia dukitzea sendabelarraren gan, ez? Eta ez ipintzea arretarik bat ere elikaduran. Eta elikadura baldin bada desegokia, edo guri bosta jola badigu noneko itzidan jandeguna, eta ze kalitatekoa dan, ezin dala espero gauzan dirik sendabelarran gandik. Eta jan egunero egiten da, egunean 3 aldiz egiten da. Sendabelarra hartu behar da nahan bakarrik. Orduan, sendabelarra nik hor paradoja bat dirudie, baina aipatzen dio jendeari, bildu, lehenengo ezagutu, bildu, erabili, baina opa dizut gutxi erabiltzea. Ondo egotea opa dizut. Eta hori lortzeko, planteamendua ezin du izan hain distorsionatua. Elikadurak behar du, oraindik garrantzi gehiago izan. Jenteak uste du, hartu hilabete libre bileko jaten nahi duana, gero 10 egun detox solako belarra ekartzen da, ero berriro fiesta. Hori distorsia handia da. Bira orain, barau intermitentea oso modan dago, baina asko insistitu behar da oso ondo. Ez dezu 16 orduan jaten. Baina jaten dezun 8 orduetan zer ari ze jaten, ze kalitate du. Nongoa da, nola ekoitzia da. Dena libre ez da hor.
organizata. Ez baldin badago hor, benetako horri ez bazaio garrantzirik eman behar, ezin da espero gero miraririk. Ez sendabelarrengandik eta ez beste inondik ere. Eta erradikala izatea, niretzat erradikala sustraitik, dator sustrai eta jotzea da. Ez da txarra, niretzat behiratu bertzaio eta toki bat eduki bertzun hitzaurrean nahi eta nahi ez, ezin dalako ere ez dan gauzarik prometitu. Orduan, ez bada elikadura egokia, beste guztia niretzat motz geldituko da. Eta mirariak lortza zen ez? Bueno, Paracelso beak esan zuen, ez? Zure elikagaiak izan behar du zure botika. Orduan, zure elikagaia hori Kristo aurretik esan bazun, badeu garaia ikasteko, ez? Eta zur muinen sartzeko. Bai. Baina hori zema jente ikusten nolakoak egiten, ez? Nik uste dela deno sartu behar gala. Bai. Nire sartzen naiz barrun. Egunero, egi esan zintzo edo, ez? Bueno, ohitura onak hartzea da, ez? Ohitura batzuk, eta ez da ohiturak horrela dala. Erosketa egitean dago gako bat. Erosketa egiterakoan zer lehen ezten dan, ez? Eta urtez urte ikusten da erosketan gero diru gutxiago gastatzen dela. Eta genero freskoa erosten ere, prozesatuek gero eta pixu handiago dutela elikagaien katean, ez? Orduan, hori horrela dan bitartean, ezin da. Bueno, Jaione, hor zer dauka, gaineko gainerrea izango gana, ez? Hori da, kasu honetan ingo dioguna da hau gainetik jarri. Eta hor, esan duzu, dago irina, hartobeltz irina, gazta, parmesano gazta, piperbeltz pixkat, gurina eta arbendola birrindua, agroso modu. Hori gainean holan jarri, labean sartu, eta txigortu arte, irina inarte, garrantzitsua da irina ita, orduan, pazintzi pixkat, eta gero gozatzea bestiketzea igualditzen. Kondutan izan da, saioa joaten nahi zeigula, eta ero goxo lasai jambar dugula hau, behin gainerrea daukagula, maien hartuko gara? Maiera, Garbine? Erki. Garbine, benetan, zoragarria gaurkoa ere, hemen erakutsi diguzun guztia, eta liburu hau eskuratzeko badakigu noraio behar dugun. Baina honetaz aparte ikastaroak edo hitzaldiak, batipat hitzaldiak, ez? Honen inguruko hitzaldiak emateko aukera ere baduzu. Bai, aurkezpen hitzaldiak emango ditut aurtengo urte sasoi hontan, ikastaroena momentuan geldialdi bat egingo dut hitzaldi lehentasuna emateagatik, eta bai, hainbat ja ipinita ditugu datak, baina aukera badago baita hitzaldi gehiago emateko. Herritatik, Bai. Beste lanera duzu nik ikasten dut ondo hemengo dana, eta zuri ikastaroak ematen ditu. Etorri nahi badezu, nik emango izkitzun materialak, animatu. Eta lastatzen ez dakit, lastatu, eta gustukoa bazenu, nik ere badoket errezeta idatzita dena, eta pasako nizu. Bai. Adilista eta biera kramela itxas miluarekin, lehen ez deula azpimarratu, itxas miluarekin. Ederki. Pixan danetik hartu behar da, ez? Hori da. Kurruskari. Beroa, bai. Ona. Abian gurra mandigu, Oso goxua, Jaione. Dilista jateko beste modu, zeuna duen dilista. Baina bukaeran etortzen da zaporea. Bai. Hasieran hartzen zaio gurina eta goikoari, eta bukaeran dator bai bieira eta bai itxas miluarena. Bikain. Ona. Bai. Esan beharrik ez dau, hemengo atek beti dauzkezurik eta. Nahi dezunen etorri. Ados. Bai? Ongi. Eskerrik asko bidai. Eskerrik asko zuri baita. Zuei. Honekin agurtze besterik ez zaigu falta, ondo izan, abiar arte. Muxu bat. Agur. Zuri bi.